Kaixo, zer moduz, ¿qué tal? ¿Quieres aprender a hablar euskera de una forma simple y divertida? Te dejo esta video lección para que puedas avanzar paso a paso. Basque Lingua busca ayudarte para que hables euskera como un hablante nativo. Espero que te sirva y que te guste. ¡Empezamos! ¡Adelante! ¡Aurrera! Ikasgai honetan, zera aurkituko duzu. En esta lección vas a encontrar lo siguiente: expresiones a recordar, cómo presentarte, cómo decir esta mujer, esa mujer, aquella mujer, preguntar y decir cómo es algo o alguien, preguntar y decir de qué color es algo o alguien, decir qué profesión tiene una persona, y vas a conocer también el mejor diccionario online de euskera, para que lo puedas utilizar durante tu aprendizaje de nuestro idioma. Aurrera, adelante. Gogoratu, gogoratu, recuerda. Vamos a ir repasando estas expresiones. Repite conmigo. Barkatu, barkatu. Esan berriro mesedez. Esan berriro mesedez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Astiro mesedez. Astiro mesedez. Perdón. Vamos a repetir. Barkatu, barkatu. Esan berriro mesedez. Esan berriro mesedez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Astiro mesedez. Astiro mesedez. Oso ondo. Aurrera. Recuerda, oso ondo, muy bien. Aurrera, adelante. Oso ondo, aurrera. Gogoratu, recuerda. Nor zarazu, ¿quién eres tú? Nor zarazu, repite conmigo. Nor zarazu, y ahora te contestas. Ni, tu nombre, naiz. Ni, naiz. Nongoa zara, repite conmigo. Nongoa zara. ¿De dónde eres? Nongoa zara. Y dices tu pueblo, tu ciudad. Koa naiz. Por ejemplo, Bilbo, Bilbao. Bilbokoa naiz. Donostia, San Sebastián. Donostiakoa naiz. Non bizi zara. ¿Dónde vives? Repite conmigo. Non bizi zara. Bilbon bizi naiz. Vivo en Bilbao. Bilbon bizi naiz. Donostian bizi naiz. Euskal Herrian bizi naiz. Bien, pues elige tu ciudad, pueblo, país, lo que quieras, y hace la frase bizi naiz. Oso ondo, aurrera. Gogoratu, gogoratu, recuerda. Hau emakumea da. Esta es una mujer. Repite. Hau emakumea da. Hau emakumea da. Hori emakumea da. Repite conmigo. Hori emakumea da. Ura emakumea da. Ura emakumea da. Oso ondo. Zer da hau? Zer da hau? Repite conmigo. Zer da hau? Hau emakumea da. Zer da hori? Zer da hori? Hori emakumea da. Hori emakumea da. Zer da ura? Zer da ura? Ura emakumea da. Ura emakumea da. Oso ondo. Ahora vamos a utilizar hau, hori, ura. Lo vamos a utilizar junto a un nombre sustantivo. Es decir, esta mujer, emakume hau.
esa mujer, emakume hori. Aquella mujer, emakume hura. Emakume hau gaztea da. Emakume hau gaztea da. Repite conmigo. Emakume hau gaztea da. Bien, te estarás preguntando, ¿y qué significa gaztea? Gaztea significa joven. Emakume hau gaztea da. Esta mujer es joven. Emakume hau gaztea da. Venga, repite conmigo. Emakume hau gaztea da. Emakume hori gaztea da. Emakume hori gaztea da. Y por último, emakume hura gaztea da. Repite conmigo. Emakume hura gaztea da. Bien. Por último, vamos a hacer un breve repaso repitiendo emakume hau gaztea da, emakume hori gaztea da, emakume hura gaztea da. Oso ondo, aurrera. Emakume hau ez da gaztea. Emakume hau ez da gaztea. Fíjate aquí que luego en otro momento te explicaré, pero cuando juntamos es da, decimos esta. Entonces, en vez de decir es da, vas a decir esta. Emakume hau ez da gaztea, que significa, como ya te lo habrás imaginado, que esta mujer no es joven. Emakume hau ez da gaztea. Emakume hori ez da gaztea. Emakume hori ez da gaztea. Esa mujer no es joven. Y emakume hura ez da gaztea. Aquella mujer no es joven. Emakume hura ez da gaztea. Venga, vamos a repetir. Emakume hau ez da gaztea. Emakume hau ez da gaztea. Emakume hori ez da gaztea. Emakume hori ez da gaztea. Emakume hura ez da gaztea. Emakume hura ez da gaztea. Oso ondo, aurrera. Emakume hau heldua da. Esta mujer es madura. Emakume hau heldua da. Repite. Emakume hau heldua da. Emakume hori heldua da. Emakume hori heldua da. Emakume hura heldua da. Emakume hura heldua da. Oso ondo, aurrera. Nolakoa da emakume hau? ¿Cómo es esta mujer? Venga, repite. Nolakoa da emakume hau? Nolakoa da emakume hau? Nolakoa da emakume hori? Nolakoa da emakume hori? Nolakoa da gizon hura? Nolakoa da gizon hura? ¿Cómo es aquel hombre? Nolakoa da gizon hura? Venga, vamos a repetir los tres. Nolakoa da emakume hau? Nolakoa da emakume hau? Nolakoa da emakume hori? Nolakoa da emakume hori? Nolakoa da gizon hura? Nolakoa da gizon hura? Oso ondo, aurrera. Etxe hau berria da. Esta casa es nueva. Etxe hau berria da. Fíjate que seguramente te sonará un apellido que es Echeverría o Echevarría, que es igual. Echeverría significa casa nueva. Etxe hau berria da. Esta casa es nueva. Etxe hau berria da. Etxe hori berria da. Venga, repite conmigo. Etxe hori berria da. Etxe hura berria da. Etxe hura berria da. Venga, vamos a repasar. Etxe hau berria da. Etxe hau berria da. Etxe hori berria da. Etxe hori berria da. Etxe hura berria da. Etxe hura berria da. Oso ondo, aurrera. Etxe hau ez da berria.
Etxe hau ez da berria. Esta casa no es nueva. Esta casa no es nueva. Etxe hau ez da berria. Etxe hau zaharra da. Zaharra, vieja. Vieja, viejo. En euskera no tenemos géneros, entonces siempre lo mismo puede ser viejo que vieja. Etxe hau zaharra da. Etxe hau ez da berria. Venga, repite conmigo. Etxe hau ez da berria. Etxe hau ez da berria. Etxe hau zaharra da. Etxe hau zaharra da. Oso ondo. Etxe hori ez da berria. Etxe hori ez da berria. Etxe hori zaharra da. Etxe hori zaharra da. Etxe hura ez da berria. Etxe hura ez da berria. Etxe hura zaharra da. Etxe hura zaharra da. Oso ondo, ahí, repitiendo siempre conmigo. Oso ondo, muy bien. Aurrera. Nolakoa da, ¿cómo es? Nolakoa da etxe hau? Nolakoa da etxe hau? Venga, repite. Nolakoa da etxe hau? Nolakoa da etxe hori? Nolakoa da etxe hori? Nolakoa da etxe hura? Nolakoa da etxe hura? Vale, y ahora vamos a hacer nolakoa da etxe hau? Y contestamos, etxe hau berria da. Etxe hau berria da. Oso ondo. Nolakoa da etxe hori? Nolakoa da etxe hori? Etxe hori zaharra da. Etxe hori zaharra da. Nolakoa da etxe hura? Nolakoa da etxe hura? Etxe hura zaharra da. Etxe hura zaharra da. Oso ondo, aurrera. Koloreak, los colores. Ze kolore da? ¿Qué color es? Ze kolore da hau? Ze kolore da hau? ¿Qué color es este? Repite conmigo. Ze kolore da hau? Ze kolore da hau? Fíjate que aquí no digo la R de zer kolore da, sino que digo ze kolore da. Tú, perdón, tú me imitas, ¿vale? En alguna lección ya te explicaré un poquito cuándo decimos esa R o cuándo no, pero tú haces igual que yo y así pues todo va a ir bien. Oso ondo, ze kolore da hau? Ze kolore da hau? Hau horia da. Hau horia da. Ze kolore da hau? Ze kolore da hau? Hau arrosa da. Hau arrosa da. Ze kolore da hau? Ze kolore da hau? Hau laranja da. Hau laranja da. Oso ondo, aurrera. Vamos a recordar, gogoratu, naranja, laranja, arrosa, es un rosa un poco fuerte, pero vamos a decir que es rosa, arrosa, eta horia, arrosa, laranja. Tú vas apuntando las palabras, las vas apuntando, por ejemplo, pues en un papel o en un cuaderno de apuntes, y así cuando tengas que utilizar alguna palabra, pues la tienes ahí al lado. Ze koloretakoa da, ¿de qué color es? Ze koloretakoa da etxe hau? Ze koloretakoa da etxe hau? Venga, repite conmigo. Ze koloretakoa da etxe hau? Ze koloretakoa da etxe hau? ¿De qué color es esta casa? Ze koloretakoa da etxe hau? Etxe hau laranja da. Etxe hau laranja da. Ze koloretakoa da etxe hori? Ze koloretakoa da etxe hori? Etxe hori arrosa da. Etxe hori arrosa da. Ze koloretakoa da etxe hura? Ze koloretakoa da etxe hura? Etxe hura
horia da. Etxe hura horia da. Oso ondo. Y ahora repite conmigo. Etxe hau laranja da. Etxe hau laranja da. Etxe hori arrosa da. Etxe hori arrosa da. Etxe hura horia da. Etxe hura horia da. Oso ondo, aurrera. Ze kolore da? ¿Qué colores? Ze kolore da? Hau? Ze kolore da? Hau? Hau zuria da. Hau zuria da. Blanco. Ze kolore da? Hau? Hau zuria da. Ze kolore da? Hau? Ze kolore da? Hau? Hau gorria da. Hau gorria da. Vale, vamos a ir repasando. Zuria, horia, arrosa, laranja, eta gorria. Eta significa y. Eta gorria y rojo. Zuria, horia, arrosa, laranja, eta gorria. Gorria, laranja, arrosa, horia, eta zuria. Oso ondo, aurrera. Ze koloretakoa da? ¿De qué colores? Fíjate que hemos utilizado dos preguntas diferentes. Una es, ¿ze kolore da? ¿Qué color es? ¿Ze kolore da hau? ¿Qué color es este? Y luego hemos dicho, ¿ze koloretakoa da? ¿De qué color es? ¿Ze koloretakoa da autoa? Ze koloretakoa da autoa. ¿De qué color es el coche? Ze koloretakoa da autoa. Autoa gorria da. Autoa gorria da. Ze koloretakoa da baloia. Ze koloretakoa da baloia. Baloia zuria da. Baloia zuria da. Ze koloretakoa da pilota. Ze koloretakoa da pilota. Pilota horia da. Pilota horia da. Fíjate aquí que he dicho pilota en vez de pilota. La I con la L, en la mayor parte de los, bueno, del País Vasco o de los euskeras, decimos elle. Y L hace elle. Pilota. Como mutilla. Mutil, chico, mutilla. No decimos normalmente mutila. En algún lugar, alguna región del País Vasco, pues sí se dice, pero en la mayoría no. Vale, orduan, ze koloretakoa da autoa? Ze koloretakoa da autoa? Autoa gorria da. Autoa gorria da. Ze koloretakoa da baloia? Ze koloretakoa da baloia? Baloia zuria da. Baloia zuria da. Ze koloretakoa da pilota? Ze koloretakoa da pilota? Pilota horia da. Pilota horia da. Oso ondo, aurrera. ¿Ze kolore da? ¿Qué color es? De nuevo, ¿ze kolore da? Entonces aquí tenemos beltza, negro. Beltza, que antes no lo teníamos. Beltza, hau beltza da. Hau beltza da. Hau horia da. Hau zuria da. Hau arrosa da. Hau laranja da. Hau gorria da. Venga, repite conmigo. Hau gorria da. Hau laranja da. Hau arrosa da. Hau beltza da. Hau horia da. Hau zuria da. Oso ondo. Bueno, un poco rápido, pero le vamos dando caña. Aurrera. Kamiseta hau beltza da. Esta camiseta es negra. Kamiseta hau beltza da. Kamiseta hau beltza da. Kamiseta hori, esa camiseta horia da. Es amarilla. Fíjate aquí que tenemos hori, es igual, se escribe igual, pero el significado es diferente. Entonces son dos palabras diferentes en realidad. Camiseta hori, horia da. Camiseta hori, horia da. Esa camiseta es amarilla. Camiseta hori, horia da. Camiseta hura, zuria da. Camiseta hura, zuria da. Camiseta hura, zuria da. Repetimos. Camiseta hau, beltza da. Camiseta hau, beltza da. Kamiseta hori horia da. Kamiseta hori horia da. Kamiseta hura zuria da. Kamiseta hura zuria da. Oso ondo. Aurrera. Ze koloretakoa da
¿De qué color es? Ze koloretakoa da kamiseta hau? Ze koloretakoa da kamiseta hau? Kamiseta hau beltza da. Kamiseta hau beltza da. Ze koloretakoa da kamiseta hori? Ze koloretakoa da kamiseta hori? Kamiseta hori horia da. Kamiseta hori horia da. Oso ondo. Ze koloretakoa da kamiseta hura? Ze koloretakoa da kamiseta hura? Kamiseta hura zuria da. Kamiseta hura zuria da. Venga, vamos a repetir ya con la contestación. Kamiseta hau beltza da, kamiseta hau beltza da, kamiseta hau horia da, perdón, kamiseta hori horia da, kamiseta hori horia da, kamiseta hura zuria da, kamiseta hura zuria da. Oso ondo, aurrera. Ze kolore da? Teníamos aquí algunos colores, nos faltaban urdina, azul, urdina, eta morea, morea, violeta, morado, morea. Urdina, morea, beltza, beltza, morea, urdina. Beltza, morea, urdina. Urdina, morea, gorría, laranja, arrosa. Ay, mira, el color verde también, pero bueno, muy fácil. Para un castellano parlante, verdea, verdea. Zuria, zuria, blanco. Oria, amarillo, oria. Beltza, negro, beltza. Morea, urdina. Oso ondo, aurrera. Gizon hau, gizon gazte hau, este hombre joven, gizon gazte hau. Gizon hau sería este hombre, gizon hau. Gizon gazte hau, este hombre joven. Gizon gazte hau, Andoni da. Gizon gazte hau, Andoni da. Este hombre joven es Andoni. Gizon gazte hau, Andoni da. Andoni es un hombre. Andoni. Gizon gazte hau, Andoni da. Gizon gazte hau, Andoni da. Andoni ikaslea da. Andoni es un estudiante. O es estudiante. Andoni ikaslea da. Andoni ikaslea da. Gizon gazte hau Andoni da. Gizon gazte hau Andoni da. Ta Andoni ikaslea da. Andoni ikaslea da. Venga, repite conmigo. Gizon gazte hau Andoni da. Andoni ikaslea da. Gizon gazte hau Andoni da. Andoni ikaslea da. Oso ondo, aurrera. Liburua. Liburua. Hori liburua da. Hori liburua da. Eso es un libro. Hori liburua da. Andoni liburutegian da. Andoni liburutegian da. Non da Andoni? Non da Andoni? ¿Dónde está Andoni? Non da Andoni? Andoni liburutegian da. Andoni liburutegian da. Non da Andoni? Liburutegian da. Non da Andoni? Liburutegian da. Emakume hau María da. Esta mujer es María. Emakume hau María da. Emakume gazte hau María da. Esta joven mujer es María. Emakume gazte hau María da. Emakume gazte hau María da. Nor da, ¿quién es? Nor da, María da, es María. Nor da, María da. Nor da emakume gazte hau. ¿Quién es esta joven mujer? Nor da emakume gazte hau. María da. Venga, vamos a repetir. Emakume gazte hau María da. Repite conmigo. Emakume gazte hau María da. Repite. Nor da emakume gazte hau. Nor da emakume gazte hau. María da. María da. Oso ondo, aurrera. Hori kalea da. Esa es la calle. Hori kalea da. Hori kalea da. Zer da hori? ¿Qué es eso? Zer da hori? Kalea da. Hori kalea da. María kalean da. María kalean da. María está en la calle. María kalean da. Non da María. ¿Dónde está María? Non da María. Kalean da. Está en la calle. Fíjate aquí. Non da, kalean da. ¿Dónde está?
está en la calle. Non da, kalean da. Kalean da María. Kalean da María. María kalean da. Fíjate que podemos poner María detrás o delante de kalean da. Pero kalean da siempre va junto. ¿Por qué? Porque nos están preguntando dónde está. ¿Dónde está? Está en la calle. ¿Dónde está? Está en la calle. ¿Dónde está? Está en la calle. Entonces, no se puede poner María entre kalean y da. Porque eso sería, ya lo vamos a ir viendo, que sería cuando nos preguntan quién está en la calle, lo haríamos de esa forma diferente. En este caso es ¿dónde está? Non da. Entonces kalean da tenemos que mantenerlo junto. Kalean da, en la segunda frase también está kalean da y en la tercera frase también aparece kalean da todo junto. Orduan, vamos a repetir. María kalean da. María kalean da. Non da María. Non da María. Kalean da. Kalean da. Repite conmigo. Kalean da. Repite conmigo ahora. Non da María. Non da María. Kalean da María. Kalean da María. Non da María. Non da María. María kalean da. María kalean da. Oso ondo. Entonces aquí lo más importante, sobre todo la primera, cuando veas por primera vez este vídeo, fíjate en esto, kalean da. No hace falta decir María ni nada, si quieres sí, pero con que domines kalean da ya es suficiente. Non da María, kalean da. Oso ondo. Mutilau Josu da, este chico es Josu. Mutilau Josu da. Repite conmigo, mutilau Josu da. Nor da mutilau, nor da. ¿Quién es? Nor da. Josu da. Aquí se me ha olvidado ponerlo en azul. Nor da. Nor da, Josu da. ¿Quién es este chico? Nor da mutilau. Josu da. Es Josu. Nor da mutilau. Repite conmigo. Nor da mutilau. Josu da mutilau. Josu da mutilau. Repetimos. Nor da mutilau. Nor da mutilau. Mutilau. Josu da. Mutilau, Josu da. Oso ondo, aurrera. Josu etxean da. Josu etxean da. Josu está en casa. Etxean. Etxean. ¿En dónde? Etxean con la N. Josu etxean da. Non da Josu. Non. Non, ¿en dónde? Nor, ¿quién? Non da Josu. Non da Josu. Etxean da. Etxean da. Venga, vamos a repetir. Non da Josu. Non da Josu. Etxean da Josu. Etxean da Josu. Non da Josu. Non da Josu. Josu etxean da. Josu etxean da. Oso ondo, aurrera. Esta chica nos dice, ni dendaria naiz. Ni dendaria naiz. Yo soy tendera. Tendera o dependienta. Ni dendaria naiz. Zer naiz ni? ¿Qué soy yo? Zer naiz ni? Dendaria zara. Eres tendera. O eres dependienta. Dendaria zara. Zu zara. Tú eres. Zu dendaria zara. Venga, vamos a repetir. Ni dendaria naiz. Ni dendaria naiz. Zer naiz ni? Zer naiz ni? Dendaria zara. Dendaria zara. Zu dendaria zara. Zu dendaria zara. No hace falta decir evidentemente las dos frases, pero es para ver las dos posibilidades, ¿no? Como en castellano le decimos tú eres una dependienta o eres una dependienta. Igual, igual. Zu no hace falta ponerlo, pero algunas veces sí que lo ponemos. Vale. Oso ondo, aurrera. Ni abokatua naiz. Ni abokatua naiz. Abogado. Ni abokatua naiz. Yo soy abogado. Zer naiz ni? ¿Qué soy yo? Zer naiz ni? Abokatua zara. Abokatua zara. Zu abokatua zara. Venga, vamos a repetir. Ni abokatua naiz. Ni abokatua naiz. Zer naiz ni? Zer naiz ni? Abokatua zara. Abokatua zara. Zu abokatua zara.
Siempre fíjate en cómo digo las palabras. Por ejemplo, hay gente que igual dice abocatu, abocatúa, abocatúa. Entonces, bueno, no podemos decir que esté mal, porque en el euskera hay diferentes entonaciones y tal, pero en un euskera estándar, pues utilizaríamos una entonación como la que estoy utilizando yo. Es decir, abocatúa, abocatúa, ni abocatúa naiz. Tú entonces fíjate en la entonación y intenta imitar esta entonación. Ni abokatu naiz, ni abokatu naiz. Zer naiz ni, abokatua zara, abokatua zara. Zu abokatua zara. Oso ondo, aurrera. Zu ikaslea zara ezta, zu ikaslea zara ezta, tú eres estudiante, ¿verdad? Zu ikaslea zara ezta, bai, ikaslea naiz. Bai, ikaslea naiz. Sí, soy estudiante. Bai, ikaslea naiz. Venga, repetimos. Zu ikaslea zara ezta, zu ikaslea zara ezta, bai, ikaslea naiz. Bai, ikaslea naiz. Oso ondo, aurrera. Zu igeltseroa zara ezta, zu igeltseroa zara ezta, albañil. Bai, ni igeltseroa naiz. Bai, ni igeltseroa naiz. Eta zu, zer zara zu? ¿Y tú, qué eres tú? Eta zu, zer zara zu? Ni ikaslea naiz. Ni ikaslea naiz. Yo soy estudiante. Venga, vamos a repetir. Zu igeltseroa zara ezta? Zu igeltseroa zara ezta? Bai, ni igeltseroa naiz. Bai, ni igeltseroa naiz. Eta zu, zer zara zu? Eta zu, zer zara zu? Ni ikaslea naiz. Ni ikaslea naiz. Oso ondo, aurrera. Vamos a repasar. Dendaria, abokatua, ikaslea, igeltseroa, y la que nos faltaba, irakaslea. Fíjate, ikaslea, irakaslea. Ikaslea, irakaslea. Ikaslea viene del verbo ikasi, aprender o estudiar. Ikasi, ikaslea. Y irakaslea viene del verbo irakatsi, irakatsi, que es enseñar. Enseñar, no mostrar, sino enseñar algo en cuanto a aprendizaje. Irakatsi, irakaslea. Oso ondo, aurrera. Vamos a ir terminando y con esta pequeña conversación que dice la mujer. Emakumea. Bai, norda. Sí, ¿quién es? Bai, norda. Kaixo, hola, Niko naiz. Soy Nico. Nortzarazu, ¿quién eres tú? Eukene naiz. Soy Eukene. Eukene es un nombre de mujer. Vale, vamos a ir repitiendo. Bai, norda. Repite conmigo. Bai, norda. Kaixo, Niko naiz. Kaixo, Niko naiz. Nortzarazu, nortzarazu. Eukene naiz. Eukene naiz. Oso ondo, aurrera. Bueno, aquí la recomendación en cuanto a la utilización del diccionario, qué diccionario utilizar, pues online tienes un diccionario muy bueno que se llama Eluyar. Eluyar, en esta dirección puedes entrar y puedes escribir la palabra. Se puede hacer euskera castellano, euskera inglés, euskera francés. Entonces, bueno, pues existen esas posibilidades. Un diccionario muy bueno, Eluyar. Esta es la cómo aparece en cuanto a aspecto y tal. Pues escribimos aquí, por ejemplo, donde pone EU, que sería en euskera, ponemos una palabra en euskera sin artículo. Por ejemplo, si es mutil, mutil no es mutilla. Es decir, nosotros cuando hablamos muchas veces decimos mutilla, chico, ¿no? Pero la palabra es mutil. Es por eso que suelo poner la A en rojo cuando A es el artículo. Aquí tendríamos que escribir mutil. Y si es chica,
Nesca. Sí hay que poner la A porque la A pertenece a la palabra, ¿eh? No es el artículo. Osondo, orduan. Orduan quiere decir entonces. Vamos ahí ya terminando. Y te comento y vamos a ver lo que hemos visto en esta lección. Ikasgai honetan, en esta lección, zer aurkitu duzu. Has encontrado lo siguiente. Encontrado me refiero a aprendido, recordado, etcétera. Expresiones a recordar, cómo presentarte, cómo decir esta mujer, esa mujer, aquella mujer, preguntar y decir cómo es algo o alguien. Cuando hemos dicho nolakoa da emakume hau, ¿cómo es esta mujer? Emakume hau gaztea da, emakume hau gaztea da. Esta mujer es joven. Oso no. Preguntar y decir de qué color es algo o alguien. Ze koloretakoa da autoa? Ze koloretakoa da autoa? Autoa gorria da. Autoa gorria da. Decir qué profesión tiene una persona. Cuando hemos dicho, por ejemplo, emakume hau dendaria da. Emakume hau dendaria da. Zer zara zu? ¿Qué eres tú? Zer zara zu? Ni dendaria naiz. Ni dendaria naiz. Oso ondo. Y luego hemos visto también el diccionario Eluyar, el mejor diccionario online de euskera, para que te ayude en tu aprendizaje del idioma. Ya hemos llegado al final de la lección. ¿Te ha gustado? Espero que sí. Si es así, suscríbete al canal de Basque Lingua para no perderte el próximo vídeo y seguir aprendiendo. Eskerrik asko, gracias, eta ondo izan, que te vaya muy bien. Laster arte. Hasta pronto.